Kaixo lagunok, gaur ur pusikekin jolastuko dugu. Baina ur pusika hauek bereziak dira. Adibidez, hau ze kolorekoa da? Morea. Morea? Morea dirudi, baina pusika ze kolorekoa da? Arrosa, ezta? Pusika arrosa da. Baina morea dirudi, zergatik izango da hori? Ikusiko duzue. Ala, ze polita, ze koloretako ura zeukan barruan? Morea. Morea, bueno, urdina da, bai? Urdina ikusten duzue? Urdina zeukan ura barruan. Eta pusika, hemen dekogu, ikusten da, arrosa kolorekoa zala. Beste bat lehertuko dugu? Bai. Beste pusika bat hartzen dugu. Ze kolorekoa dau? Laranja. Pusika laranja da, baina hemen ilunago dago, ezta? Zergatik izango da? Lehertuko dugu? Bai. Bai, noski. Bagoaz. Ala, ze polita, ze koloreko ura zeukan barruan? Ze kolore dau? Morea. More iluna, ezta? Eta pusika Laranja. laranja za. Hemen dekogu pusika eta ura. Garbituko dugu hau berriro eta beste bat lehertuko dugu. Goazen? Orain, hau hartuko dugu. Ze kolorekoa da? Gorria. Gorria ikusten dugu, baina pusika ze kolorekoa da? Morea. Ba, pusika morea da, egia da. Zergaitik ikusten dugu gorri kolorekoa? Behituko dugu lehertzerakoan? Bai. Bai. Bagoaz. Hartuko dugu orratza eta prest! Ala! Ze polita, ze kolorekoa zen ura? Gorria. Gorria, horregatik ikusten genuen pusika gorria, naiz eta pusika, a ber, ze kolorekoa zen? Morea. Morea, pusika morea, ur gorria, oso ondo, beste batekin jarraituko dugu. Orain berdea hartuko dugu, a ber. Hau berdea da, ezta? Bai. Bai, ia barruan ze kolore daukan, lehertuko dugu. Hala, pusika berdea zan, eta ura berdea baita. Beste batekin jarraituko dugu. Larrosa hartuko dugu. Hau ze kolorekoa da? Laranja. Larrosa eta pusika? Berdea. Pusika berdea. Ber, ze gertatzen dan? Lehertuko dugu. Hori da, ura ze kolorekoa da? Laranja. Eta pusika? Berdea. Berdea, oso ondo, beste batekin jarraituko dugu. Urdina hartuko dugu. Hau, ze kolore da? Orina. Baina pusika urdina da? Pusika. Pusika ze kolorekoa da? Pusika txuria uste dudala. Frogatuko dugu. Honek zipriste egin dit eta guzti. Ura ze kolorekoa da? Orina. Urdina eta pusika ze kolorekoa zan? Txuria. Txuria, oso ondo, jarraituko dugu. Hau hartuko dugu. Ze kolorekoa da? Hala, ez dakizue, Pusika? Berdea. Pusika berdea ikusten da, baina pusika benetan Laranja. laranja da. Ikusiko dugu zer gertatzen den. Lehertuko dugu.
Oso ondo, asmatu duzue, ze koloretakoa zen ura? Belea. Eta pusika? Loronja, oso ondo. Urrengoarekin jarraituko dugu. Hau hartuko dugu, ze kolorekoa da? Horia. Horia da pusika eta barrukoa, badakizu ze koloretakoa da? Bai. Bai? Ze uste duzu dela, ber, esan. Idarik bez, ikusiko dugu. A ber, ze kolorekoa da? Rosa. La rosa, ez zen ikusten ondo, ezta? Ez genekien ze kolore zan eta rosa dala ikusi dugu. Pusika horia hemen dago eta beste batekin jarraituko dugu. Zein hartuko dugu orain? Venga, harina. Horia. Horia, oso ondo. Hau ze kolorekoa da? Horia da? Ez? Pusika bai, ezta? Pusika bai, horia da pusika, baina barrukoa, ez dakize kolore dan, baina bai oso iluna dala. Bagoaz! Ze kolorekoa zen ura? Maroia. Eta nik esaten nuen moduen, bai, iluna zala, ezta? Oso iluna. Beste batekin jarraituko dugu. Bueno, orain hartuko dugu, hau adibidez. Ze kolorekoa da? Rosa. La rosa eta barruko kolorea zein da? Ezaki. Ez dakigu, baina nik uste dut argia izango dala. Bagoaz, Vale. Ene, honek ere zipriste egin du. A ber, ze kolorekoa zen ura? Txuria. Txuria eta pusika? Rosa. La rosa, oso ondo. Orain, hau hartuko dugu. Ze kolorekoa da? La laia. Eta pusika? Rosa. La rosa. A ber, ikusiko dugu, Ene, ze polita, ze kolorekoa zen ura? La laia. Laranja asmatu duzue eta pusika? Arrosa, oso ondo, jarraituko dugu. Vale. Hau hartuko dugu, ze kolorekoa da? Morea. Morea. Pusika ze kolorekoa da? Morea. Nik uste dut pusika urdina dala, ezta? Pusika urdina eta morea dirudi. Ia zer gertatzen dan. Ene, ze polita, arrosa argia da, ezta? Ikusten dozue? Oso ondo. Eta pusika, esan dugu moduen, urdina. Jarraituko dugu. Orain divertigarriago egiteko binaka lertuko ditugu. Bi batera, bai? Hau ze kolorekoa da? Bele. Eta pusika? Rosa. Arrosa, hartuko dugu hau argia dala eta ilun bat. Hau ze kolorekoa da? Grisa. Grisa. Eta pusika, txuria. Biak batera lehertuko ditugu, A ber. Ikusi duzue? Bata ur beltza zeukan eta bestea ur berdea. Nahaztu egin dira pusikak esan dugu moduen, txuria eta la rosa. Bukatzeko azkenengo biak lehertuko ditugu. Bueno, lagunok, gustatu bazaizue, badakizue jarraitu Kabalasako bideoak. Agur!